Ikusi egin dugun bezala hauxe dugu zeta partizio funtzioa, eta partizio funtzioak duen adierazpena hauxe dugu, non hau da G izango litzateke maila EI mailari dagokion endakapena, eta EI da partikula bakoitzak izan ditzakeen energia mailak ditugu. Beraz, zergatik konturatu ingaren, baina hemen agertzen den zeta partizio funtzioa da partikula bakar batena. Ze hemen ez da inon agertzen zenbat partikula agertzen diren sisteman. Aldiz, gero, esatu baterako, beste funtzio termodinamikoak aztertzerako orduan partikula askea adibidez, orduan duguen adierazpena, hause dugu, non partikula, sistema osoak duen partikulen kopurua hemen agertzen zaigun biderkatzen N, baina hemen agertzen zaigun Z da partikula bakar baten partizio funtzioa. Aldiz, guk aztertu genezaken ez partikula baten partizio funtzioa baizik eta aztertu genezaken zein den sistema osoak duen partizio funtzioa eta hoixe egingo dugu. Aztertuko dugu zein den sistema osoa, kasu honetan n partikulaz osotutako sistema osoari dagokion partizio funtzioa. Izatez, bera adierazpena berdina izango dugu, baina hemen agertzen den GM izango litzateke sistema osoak duen endakapena, eta EM hauek izango lirateken sistema osoari dagokion energi mailak izango lirateken. Baina kontutan izan da, gure sistema osoan N partikula ditugula. Eta hauxe nola egin genezake? Bueno, horretarako, zera egingo dugu horretarako, karo, aztertu beharko dugu zein den sistema osoak eduki dezaken energia mailak. Eta hori, N partikula izan da, izango da bat partikularekin lotutako energia, bi partikularekin lotutako energia, hiru partikularekin lotutako energien batura, gehi partikula guztien energien batura. Karo, zezanik ez, partikula bakoitzak zenbaki kuantiko bat izango du. Hori alde batetik eta sistema osoak duen endakapena edo energia, sistema osoaren energia honek duen endakapenaren adierazpena zein dugu? Berriro, partikula bakoitzen endakapenen biderkaketa bezala ager genezaken, kontuan izan da partikula independenteak direla. Hau da, hause dugu bat partikularekin lotutako endakapena, energia maila honetan egon da, bi partikularekin lotutako endakapena, hiru partikularekin lotutako endakapena. Beraz, ondoren izango duguna, gure adierazpen orokor honetan, ordezkatuko dugu hementxe agertzen den GM, lortutako GM horrekin, G horrekin, oda partikula bakoitzen endakapenekin, eta EM hause ordezkatuko dugu partikula bakoitzen energien funtzioarekin. Beraz, hau da, lortzen duguna. Baina batukari osoa, zer esanik ez partikula guztien zenbaki kuantikoen batura bezala ageriko zaigu, baina adibidez irekiko batukaria bakarrik hemen eta hemen agertzen zaigunez, orduan banatu egin genezaken hementxe agertzen diren biderkaketa, eta biderkaketa separatu egin genezaken hementxe biderkagai diferenteetan. Irekiko batukaria hau, J-rekiko batukaria da bigarren partikularekin lotutakoa, eta hause N aldiz ageriko zaizkigu alako biderkaketa. Eta hementxe agertzen den ekarpen bakoitzak hori bai ezagutzen dugu. Hori da partikula baten partizio funtzioa dugu. Eta alako N termino agertzen zaigunez, orduan sistema osoaren partizio funtzioa dugu, partikula baten partizio funtzioa beren. Beraz, lortu dugu zein den sistema osoaren partizio funtzioa partikula baten partizio funtzioaren funtzioa. Eta guk zer esanik ez, erabil genezaken sistema osoaren partizio funtzioa, sistema osoaren funtzio termodinamikoak lortzeko. Adibidez, horretarako oso erraza dugu, lehengoko adierazpenak erabiltzen badugu, lehengoko adierazpenak ikusten baduzu, barne energian ikusten baduzu, N terminoa agertzen zen biderkatzen, hori gora logaritmo nepertarara eraman genezake, Z berrene bezala, eta hoxe dugu, sistema osoaren partizio funtzioa. Beraz, erraz lortutako aurreko adierazpenak erabilita, erraz ikus dezakegu nola barneko energia jar genezake era honetan sistema osoak duen partizio funtzioaren funtzioan. Edo entropia gauza bera. Hemen ja ikusten duzuen ez da alako N terminoak aurrean biderkatzen agertzen, ez? Edo energia askea
era honetan jar genezaken. Berriro hemen ez dugu agertzen n-ren faktorea, ze guztia hemen txagertzen zaigun partizio funtzioa, sistema osoaren partizio funtzioa dugulako. Beraz, lortu dugu nolabait berriro adierazpen batzuk, funtzio termodinamikoen adierazpen batzuk, baina oraintxe erabili dugu sistema osoak duen partizio funtzioa. Eta gian pentsatzen dezaken, eta zertarako, zer lortu dugu honekin. Gauza hundirik, printzipioz gauza hundirik ez, baldin eta guk jarraitu ahal badugu zein den partikula bakoitzak, gala gure partikulak, nolabait bereizgarriak badira, ez dugu gauza hundirik lortu zer. Esanik ez guk erabil genezaken horretarako partikula bakoitzen partizio funtzioa. Baina partikulak adibidez arrazoi diferenteengatik aurrerago ikusiko dugun bezala. Bereiztezinak badira, orduan ezin dugu jarraitu partikula bakoitzak egingo duen ibilbidea eta ezin dugu mantendu partikula bakoitzen partizio funtzioa. Eta horretarako erabili beharko dugu sistema osoaren partizio funtzioa. Orduan bai, erabilgarria izango dugula hementxe lortutako adierazpenak. Bestela, partikula bereizgarriak badira, guk erabil genezaken partikula bakoitzen partizio funtzioa eta zeta funtzioaren funtzioan definitu ditugun beste funtzio termodinamikoak.